Euskal Herriko hiriburuetan egin bezala, gaur hemen gaude, beran, aurkezpen ekitaldi hau egiteko. Bai, eta baita ere ikusten da bezberdintasuna, ez dela, nor dagon ohituta azkeneko boladan ikusetzun eskutan, eta jendearen aitzinean, eta bertze batzuk, aspaldi utzi genion gauzak egiteari, eta orduan Euskarri zaharragoetan, baina tira, ardatz nagusia, bizipozaren proiektu berria izanen dugu, eta gaur ikusiko ditugu dokumental dexente, dokumental mardulago bat, eta hori guztia dago bizipozaren proiektu honen barrenean. Eta proiektu hau aurrera eraman ahal izan dugu Danobat Group, kooperatiba taldearen laguntzari esker, eta Arena Komunikazioen ekoiztetxearekin egindako elkarlanari esker. Dokumentalak ikusi bai, baina ez hori bakarrik. Gaur dokumentalez gain, hemen ekitaldia pixka bat borobiltzeko, gonbidatu bereziak ere izanen ditugu. Bueno, eta gainera guztiak voluntario bezala etorri direnak, eta lehenengo hemen ere nire ezkerraldean daukazue, Estitxu Fernandez, mila esker, bai? Eskerrik asko zuei, denoi. Eta tira, hasingo gara, bizipoza proiektua dela erran dugu, proiektu bat dela, baina akaso batzuk zeuen buruari galdezkariko zarete ez da, zer da bizipoza? Bueno, erraten aldugu dela, elkarte bat. Elkarte txiki haunitz, txiki edo handi, nondi begiratzen den, baina elkarte haunitz elkartzen dituen elkarte bada. Gaur egun Euskal Herrian aritzen diren 35 elkartek osatzen dute bizipoza. Eta gainera hortik, hainbeste izatetik, txikiak handiak edo denak direlakoak, gure ezaugarri nagusitako bat, aniztasuna, baina euskarak ere batzen gaitu. Elkarte guztiak esan dugu ezberdinak direla, baina azken finean helburu eta nahi berdinak dituzte. Eta gainera, elkarrekin elkarturik, beste altavoz bat ere egin dezakegu. Zer nahi du bizipozak, jendartea eraldatzea. Ez zederra izan entzen, jendarte inklusiboago bat, eta familia guztien eskubideak bermatuak izanen dituen edo bermatuko dituen jendarte bat ez da, denok amesten dugu hori, horretan bere alea jarri nahi du bizipozak. Ezagutuko dugu zer den bizipoza aurrera gore bai, baina, ekitaldiarekin hasteko, Euskal Herrian, kaixo esateko modu berezia dugu, agurra modu berezian egiten dugu, eta horretarako, gure txokoa, dantza taldea hemen dugu, beraiek eskainiko digute gaur agurra. Esan beharko dute, Komentatzen nion Estitxuri, ze aurresku polita, beran baduzue aurresku berezia gainera, Bakoitzak berea, eta arro erakutsi behar du. Eta eskerra jarri dioten kolore pixka bat, ez? Anabel eta biok dagoen pixkat mimetizatuta hemen, ez? Iluntasun honetan, aurpegia behintzat ikusiko iguzue, baina gaur... Ni Anabel, gaur. Bueno, horixe, jarraituko dugu bizipozarekin.
urtean hainbat ekimen eta proiektu lantzen baititu eta horien berri ere eman nahi dizuegu. Ipuinak, jardunaldiak, formazioak, bizipoza jaia, ez da geldirik egoten. Bueno, eta horien artean sortu berri den dokumentala eta dokuweba ere bai. Hori da, bizipoza.eus webgunean, hantxe topatuko duzue doku web hori, atal berezi bat da, seguruenik orain hemen ikusten ari zarete ez dela, bere irudia, eta irudi horretan sartu ezkero, topatuko dituzue doku webeko dokumentaltxoak. Ikusten duzuena irudi bada, baina webgunean sartzen bazarete irudi bera ikusiko duzu, baina mugimenduan. Elkarteak dira, protagonistak dira, elkartetako protagonistak dira, eta zain daude zuek klikatu eta beraiek martxan hasteko. Bai, eta ongi iruditzen baldin bazaizue gaur bertan ikusiko ditugu batzuk. Bai, ikus ditzakegu, baina modu berezian eginen dugu. Bai? Bueno, lehenengo eta behin emanen diegu hitza beraiek. Beraiek zerbait esan nahi badigute, Fatima González prest daukagu gainera, ezta? Ia, eskutzarta biek. Beno, arratsaldeon eta ongi etorriak ekitalira hurbildu zareten guztioi. Bueno, guztiok taldea irabazi gabeko elkarte bat da, behar bereziak dituzten haurren familiak osatutakoa. Orain dela 8 urte osatu zen elkartea eta gaur egun 17 familiek osatzen dugu aipatutako guztiok elkartea. Badaude beste familia batzuk, egiarran momentu puntual batzutan, behar berezi baten gatikan, gureekin egondu direnak lanean, bai terapiak behar izan dituztelako, edo psikologoak, edo hidromasajeak, edo gauza desberdinak behar zituzten, eta momentu puntual horietan gurekin parte hartu dute, eta egiarrateko gure elkartea denontzat irekia eta zabaldua dela. Elkarteak terapia desberdinak antolatzen ditu, adibidez hidromasajeak, gero txakurrekin terapiak, etortzen dira itxasutikan, biak bat taldea, hilabetean behin, eta hemen bertan bera landetan egiteko aukera daukagu, gero baita ere daude anai txikik, hau dago zuzenduta behar berezien anaientzat, anai arrebentzat, hau ere hilabetean behin egiten da, eta lesakan elkartzen dire, eta beraiekin ere, beraiek ere hor zerikusia daukate familietan, eta laguntza bat eskaintzen digute. Eta hortaz aparte, psikologoa daude, fisioterapia terapiak, eta bai? Elkartearen helburua zein da? Hiriburutan zerbitzu hauek han bertan dituzte, baina hemen bortziri mailan bezala, zerbitzuak ez ditugu gure esku, eta honistan mugitu behar gara alde batera eta bestera. Eta denok dakigun bezala batzutan mugitzea ez da bat ere erraxa. Batez ere haur txikiekin, familia dugulakoz, gure lanak eta dena. Eta orduan helburua, elkartearen helburua da zerbitzu horiek ahalik eta hurbilen ekartzea, eta hemen gure inguruan ari gara egiten. Piztina egiten dugu lesakan, anai txikik ere lesakan egiten dugu, txakurrena hemen, eta daukagu aukera hurbilean egiteko, eta gure seme-alabek badaukate aukera hori hemen bertan egiteko. Edozeinek lagundu dezake, eta dakizuen bezala, edo batzuria dakizuen bezala, tombola solidore bat antolatu dugu, maiatzako 29an, eta boleto batzuk ditugu salgai. Nahi baduzue, gero irteran hortzen izango dituzue, eta egiarrateko laguntzeko aukera baldin baduzue, eskerrik asko, animatu, eta bihotzez eskertuko dizugu eskaintzen diguzuen laguntza denoi. Eta orain Bizipoza proiektuan parte hartzeko aukera daukagu, Estitxuk eta Maiak erranduten bezala, elkarte desberdinak osatzen duten Bizipoza, eta guk egiarrateko aukera daukagu eta bertan sartu behar dugu orain, eta egiarrateko ilusioz beteta gaude, lan egiteko gogoarekin, eta gaur ekarri dugu berara, aurkezpena zuen aurrean egiteko, eta denok pixka bat gehiago elkarte hauek eta elkarte txikiak ere ezagutzeko. Eta oraintzen beraiekin utziko dizuegu, eta berriz ere eskerrik asko gurekin zaudeten guztioi. Mil esker. Eskerrak zuri, Fatima, horren ongi azaltzeagatik handena. Eta bira, erran dizuegunez dokumentalak ikusiko ditugula, zer iruditzen zaizue orain bi dokumental ikustea.
Baina, akaso aurretik hemen bertsoak deituko ditugunez gaur, bertsolaria bera ere deituko dugu gure ondora, ez da? Bai. Bai, Julen zelaietan, hurbilduko bazina. Bai, ez da. Utziko zaitu guan bazterrean, Julen? Bai? Guk egin duguna, Fatimak aipatu du biak bat elkartea ere bizipoza barruan dago. Orduan guk bi elkarteak ezagutuko ditugu gaur. Biak batetik eta guztiok bestetik, bai? Bi dokumental horiek ikusiko ditugu eta Julenek erantzenen du bertsoak kantatuz. Ja, ba. Biak bat 2011 urtean sortu zen Altsasun eta irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara. Animaliengan dugun maitasunatik sortu zen eta gizartean dauden arazo desberdinei erantzuteko asmoz. Pertsona eta animaliek osatzen dugu Biak bat. Bi psikologo eta bi txakur hezitzaile. Dena daukagu gure formakuntza espezializatua, batez ere txakurrekin egiten dugu lan. 7 txakur ditugu, gehienak labradore arrazakoak, 2 katu, dordoka bat eta martxori. Bakoitzarekin gauza desberdinak landu ditzakegu. Autismoa, garun paralisia, txakurrei beldurra, behar desberdinak dituzten aurrekin lan egiten dugu, baita ere gazteekin eta baita ere helduekin. Profesionalek badakigu zelako onura dituzten eta hori egiten duguna da terapiara eraman pertsona edo haur hori laguntzeko. Animaliek, bereziki txakurrek, ematen dutena da konfiantza, segurtasuna, ez dute epaitzen, ez dute hitz egiten, baina nik uste dut batez ere horregatik egiten duena da komunikazio bai berbala eta ez berbala bultzatu. Nire semeak hitz egiteko arazoak dauzka. Hasi zenean terapia hontan kolorekin hasi zen, eta oso polita izan zen zeren azul ezekien esaten. Orduan zen txakurrarekin lantzen zuten gehiena ziren koloreak eta azul. Egunero zen eta ai. Azkenean lortu zuen azul esaten. Juten zen kaletik eta ama, begira, azul, ama, begira, kotxe azul. Horiz berarentzat oso garrantzitsua izan zen ikusi zuen altzuela gehiago egin. Behar desberdinetarako laguntza txakurrak ezi eta ematen ditugu. Denon nahi dugu autonomoak izan eta txakurrari lagundu aldute autonomia hori handitzen. Berezitasuna da animaliak daudela terapia horietan. Sortzen den terapiarako klima edo egoera oso berezia da. Zaitasun bat lantzera doaz, daukaten arazoa lantzera doaz, baina horrela ez dute terapia moduan ikusten. Beraientzat, beraien lagunak dira eta beraien lagunekin jolastera doaz. Terapiako zati bat da txakurra garbitzea, txakurrari janaria ematea, txakurrari ura jartzea. Orduan hori beraientzat baita da, azkenean garbitasuna, autonomia pixka bat beraientzat baita proba dezatela. Behintzat proba egin beste terapia modu bat, azken finean da terapia, baina txakurra dagoenez jolas modu bat da. Gizarteak onartzea txakurrei edo animaliek asko dutela jasotzeko, baina baita ere emateko animalien ongizatetik abiatuta gizartearen ongizatea bultzatzea eta jendeak hori ulertzea eta normalizatzea. Arratsaldeon. Bertsolariak normalin 2 modutan nahitzen gara, batian edo paperakin, eta destragitz ekologikoa gara egotan, gaur paperakin ditu ganez. Orduan, bideoan ondotikan, ni bideoa ikusia dut lehenagore, eta, egin dutena da, horren ondotik sortutako gogoetagatekin kopla xorta bat. Dordoka doa poliki, dordoka doa poliki, baina pazientziz ibilki. Nora doan argi duta, haraino heltzen badaki. Geopardoa azkarra, jaleona azkonara. Hartzak du goxotasuna eta zezenak indarra. Erregin lehoia,
lortzen du goia. Bizitza kolorez janzten onena kamaleoia. Koliak dauka garuna, retrieberrak maitasuna. Ez da alferrik txakurra, pertsonaren hain laguna. Labradoreak nonbaite, dira lanketaren parte. Normala laneko zena izenean daramate. Gauez beti erne ontza, kanarioen bihotza. Loroen jarioa eta urretxindorren ahotsa. Oiarraze puntuala, ta atea leiala. Jauzi egin nahi genuke, jauzi zorriek bezala. Bedarrak du saimena, arranoak bista honena. Alare xabuxarra da gehien aditzen duena. Zabala eta joria, litzateke historia. Pertsonok baldin bagenu elefanten memoria. Nuak berez du grazia, zaldiek dotorezia. Txingurriek buru gogor bukatzen dute hasia. Ai animalien gandik badugu ze ikasia. Izan du ginen guztiok sortu zuen familietako bat. Zeren eta urtero ibiltzen ginen ezgaitasun jardunaldiak egiten eta ikusten genuen deneri lotzen zigula helburu berdinak. Eta erabaki genuen denen artean elkarte bat sortzea eta denen artean indar gehiago izanez, ea hola zerbitzu, terapia edo gauza gehiago lotzen genituen. Behar bereziak dituzten haurren gabeziak betetzea lana edo zerbitzu ematen dugu Bortzirian. Hiriburutikan ez digute hainbertze laguntzen, urrun gelditzen da eta zerbitzuak ez dire iristen. Horregatik gaudegu subentzionekin eta lan egiten zerbitzu horiek zonaldean izateko. Ematen dugu gutxi gora bera 21 familiri, batzu ja bukatu dute eta ez dute bihar, baina denak ez dire guztio taldekontzat, gaude sindrome de Down, autismoa, garun paralisia, ertzetan gaitza berezia dutena. Guk momentu honetan eskaintzen dugu hidroterapia, fisioterapiakin, gero egiten dugu ere bai terapia zakurrakin, badugu psikologo bat adibidez familintzat, senidintzat, deitzen dugu hermanos txikiz, eta baita ezintasuna du denentzat. Hasten zara zure historia edo zure bizipenak norbaiti kontatzen eta, aditzen dizu, bino ez dizu egunean ulertzen. Orduan, zure modu berdinan edo antzekoan dagoen norbaiteri kontatzen bai dizkiozu olako gauzak, ulertua sentitzen zara eta azkenen bideratzeko modu desberdina da bai. Jendiri ematen diogu beldurra, zaila da jendea parte hartzea, orduan erakutsi nahi dugu, bizi modu normal egiten aldute laguntza batekin. Adibidez, nire semean kasuan ikusten dute hurbildu aulki batean, eta ja atzera egiten diete, hurbiltzen dire pixkat, baina oraindik lan handia egiteko dago. Ikastetxe gaietan ere arazoak badire, zeren eta holako kasuak zuzenean hezkuntzak behar berezia duten eskoletara bidaltzen dizut, eta hori lotu nahi dugu nolapait ere azkenean ikastetxe guztiak prest egote holako kasuak
onatzeko edo bertan bat gehiago bezala egoteko. Egin dugu ezintasunako jardunaldiak, gero elikadura eta hidroterapiako ikastaroak, hizkuntzaren garapen kursilloak baita. Lortu nahi duguna nik uste azkenin gure seme-alabak ahalik eta inklusio handienan egotea lortu nahi dugu. Egia da gero eta hobeki daudela, baina oraindik lan handi egin behar da. Arau ez eraikia dago gizartea, eta trabez josia errealitatea, baina saiatzen gara puskatuzkatea, dibertsio bihurtzen dibertsitatea, ezina izan arren lehenengo sintoma, irrifar batek dauka erran aizakona, haiek gara matzate ara eta ona, aurren zoriona da gure zoriona. Begiradez laztanez, hitzez eta kantuz, denak limurtzen gara beraien enkantuz, baino ez da erresa mimatuz, maitatuz, bat gehiago izatea berezi sentituz. Egoera berean badago bertzea, baldinta sosegatu nahi bada trantzea, komeni izaten da fusionatzea, kasu honetan elkar fisionatzea. Taldea sortu izanak du berezioa, bizi potz bilakatu dugu presioa, umeen garapena ta inklusioa, hori da denen naia ta ilusioa. Aurrera egitea behin erabakia, jardunaldi bilera eta terapia, nola eskertzen dugun behin hau eraikia, orain bakardadea ez da aitzakia. Monitore mediku eta psikologo, bizitzan beharrezko den laguntza oro, Iruñea, Donosti edo Elizondo, ez gara beti bueltak ematen egongo, zerbitzuak ekarriz bortzirietara, imaginatu dena bertatik bertara, onura denentzat da arrazoia ara, hemen gure beharra zure beharra da. Enaitz Ales Erika, Naia edo Ibai, aitatxo ta amatxo, arre bata anai, oroitarazi gabe ez dut bukatu nahi. Guztiok da zer horri ere bai. Enaitz Ales Erika, Naia edo Ibai, aitatxo ta amatxo, arre bata anai, oroitarazi gabe ez dut bukatu nahi. Guztiok da zer horri ere bai. Mila esker, Miren. Ia bat gelditzen atera gabe, baina mila esker. Bueno, eta gaur bertsoa bakarrik ez, musikara izanen dugu, eta eskuzarta horiekin berekin har dezagun Joseba Irazoki.
espero dut elkarte batasun honek bere onurak ekartzia, eta hori, gizarte inklusiboagoa lortzea den artean. Nik kantutxo bat egingo dut, espaldiko kantu bat, oroituz. Oroitzen naiz, iratzen tartean. Zabikume gazteak ginelari. Itixur fraiei usenka, edo katak urtsintxak bersegitzen. Ez euritan oratuta, haiz euritan oratuta. Xoro, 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 pena edo erratu. Automobil gorrian, gauaren oianera. Nola sartzen ginen kuadrian, begiak izan. Gasnaz mozkorra ardozase, ase. Gasnaz mozkorra ardozase, ase. Beran edo erratzu, arantzan edo erratzu. Oroitzen naiz. Eta eskerrik asko zure, Joseba. Badakigu presak azabiltzala, sei hemendik. Bueno, Josebaren abesti edela horren ondotik, errandizuek gulen ere, bizipoza elkartea, bertze 35 elkartek osatzen dutela, baina badakizue, edo imaginatuko duzue, ez direla elkartea bakarrik, elkarte horiek osatzen dituzte voluntario sare handi batek, eta baita elkarteak babesten dituzten hainbat babesle eta bazkidek ere. Eta bazkide horien artean aurkitzen dira gaur egun behintzat, AEKA, Elkar, Ikasi, UES Unibertsitatea, Algara Klaun Ospitaleko Pailazo taldea, ikastolen elkartea, Irrien Lagunak eta Katxiporreta. Eta ikusi ditugu elkartea bera osatzen duten bi elkarte, badakizue gero saltzeatu ezkero ikusiko dituzuela bertze guztiak, baina orain ikusiko dugu bizipoza bera elkarte hori aurkezten duen dokumentala, gure bizipoza guztiona. Ea ba. Lehenengo kolpea enkajaun behar dozu, ze gogorra da, 3 urteko neskat bateri izatea leusemia da kala. Nere goira da seme bat aukatela behar bereziekin, nahiko afektatua. Beste proba egin nuen, eta automa izozten ja, ofizialmente, esklerosis multiple. Jendeak gurpilaren goikaldetik begiratzen zaitu. Nolabait ez du begiratu nahi. Daramasun semea edo alaba bere ezintasuna. Hor nolabait gizarte mailan ukazio bat egiten da. Arazo batzuk daudela medio, guraso biologiko batzuk ezin dituzte behar dan bezala haur bat ezitu. Batzuk soluzioa agoan eta beste batzuk Espanian.
hasi zitzaigun esaten neskatiko bat sentitzen zela, ikusten genuena zen bakardadea handia genuela. Saharako errefuxiatu kanpamendua jaiotako haurrak dira. Guk dugu 9 urteko garun paralisia duen seme bat. Ez da ezer aizentzat euskeraz. Eta ikastola da bere eskubide euskeraz bizitzeko ebai. Etiopia, batipat iparraldea oso lehorra da. Edakar egiten du euria 2 hilabete urten. Kanpoan ez onartuak geratzen ari diren ume asko eta asko dago. Ez ditu ekintzak guztientzako prestatzen. Ez da egokitu behar diranak ez, guztientzako izan behar dute. Famili asko zegoela beraien umeen beharrak asegabezodura ikusten zutenak. Sortzen dira zalantzak, sortzen dira jakin mina, ez dugu ezagutzen mundu hau, eta gure mundua izango da. Pentsatu genuen elkarte bat sortzea familiei laguntzeko, ez? Familia berri bat etortzen denean, pixkat babestuta sentitzea, ez? Aurretan erabeen eskubideak aldarrikatzea. Eta orduan guk egiten duguna da, aurroiek ekarri eta hemen sendotu. Umeek jasotzen dute disiplina anitzetako terapiak era koordinatu batean eta integral batean. Fisioterapia, logopedia, gizarte lana, psikologia. Arreta psikologikoa haur minbizilari eta bere familiari, bai ospitalan eta ospitaletik kanpo. Badituzte bizitzaileak, haiekin klaseta, laguntzeko aurrak hobekio ikastea. Laguntza sare bat osatzea hutsune horiek betetzeko, bolondresekin. Laguntzea, bakoitza aldun neurrin. Aholkatzea, sentsibilizatzea, bestei laguntzea. Informazio hori helaraztea eta gure babesa eta maitasuna ematea. Paret grisa hauek kendu eta askoz ere politagoa egin. Desberdinak gara. Ondiak, txikiak, kolore desberdinetakoak, gauza desberdinak aldarrikatzen ditugu, behar desberdinak dauzkagu. Bakoitza gure kolorea dugu, geure baloreak aportatzen ditugu, eta deon artean ostar bat osatzen dugu. Elkartzen geha bizipozan guztiok, elkarte guztiok, baditugulako bai helburu berdinak eta bai nahi berdinak ere. Ezkenean guztiok, nahi dugu guztiontzako beharko luken mundu bat. Da izango balitzalako eraikuntza baten teilatua, elkarte bakoitzaren zutabea, eta gero bere teilatua izango balitz bezala, bizipoza bera, ez. Denok sentitu gara inoiz berezi, ez? Batzutan gaixotasun bat izan dugulako, arinagoa, larriagoa, txikiagoa garenean edo zaharrago garenean, edo sindrome bat daukagulako, edo maitatzeko, harremantzeko, geure emozioak bizitzeko modu bat edo bestea dugulako. Eta hortik nik uste sortzen diala elkarteak, ez? Guztiontzako beharko luken mundu hau eraikitzeko bide horretan elementu oso garrantzitsu badia elkarte guzti hauek, ez? Bakoitza ari da mundu hori eraikitzen, baina denok elkartuta, bizipozan elkartuta ere, beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegu, bai balore guzti hauek, bai gai guzti hauek gizarteratzeko. Behar berezia dira, segurazki beteta ez daudelako, baina eskubideetaz ari gara, ze denok daukagu eskubidea hezkuntzarako, maitatzeko, maitatuak izateko, kulturarako, kirolerako, lan batetarako. Sinergia ezberdinak egiteko aukera, kanal ezberdinak, elkarte guztietan behar dugu momentu jakin batean, voluntario bat, gure ekintzak aurrera eramateko. Babes hori ere eskaintzen du bizipozak. Pixkanaka bakoitzaren mezuak, bakoitzaren beharra, bakoitzaren aldarrikapenak txikiak badira ere, txikitasunetik denak elkartuta, ozenago entzuten.
jakin aziko neuke, famili edo lagunak, lagunarekin jogoratzen naiz, beti akarki ibiltzeak. Bizipozak aldarrikatzen duena gure helburu berdina da. Elkarte pila bat gaude, gaixotasun ezberdinetakoak, adin ezberdinetakoak. Nahiz eta arazoak eta ezberdinak izan, egin beharrekoak antzerakoak dira. Bizipoza da kriston babesa. Trampolin bat guretzako. Jakitea zikeran ez gaudela bakarrik. Kultura integrazioa eta ere bai zergatik ez hizkuntza. Ematen dugu aukera gehiago gure lana zabaltzeko. Danok berdin izateko aukera hori? Begira, honek ere badu, eta bani badaukat bat, baina beste hone baditu bi, eta talde handigo baten parte sentitzea. Bertan realitate desberdinak ikuste ditugu. Nik uste hori ere indarra ematen dizula, egunerokoan jarraitzeko. Eta Bizipoza festa gero oso garrantzitsua da urtean zehar, dena zabaltzeko eta gizartaratzeko. Nigan etorriko bazan elkarte bat, ezingo zan, desberdina total. Ez da sentitzen bakarik bide hontan. Proiektu polita, anitza eta anitza elkarte bat anitza baldin bada, gureare bada, ez? Bizipoza da ere gure elkartearen parte, bai. Beti lagun doitzen dago, jakitzia beste batzuk daela, eta bontzet ez da laguna gara. Bakit nire bezala da beste batzuk, eta ez pozik, hori ez, baina gustora. Hasieran elkartera iristen zarenean, zure familia da laguntza jasotzen duena, baina gerora, zuzara bestei laguntza eskaintzen diezuna, elkartasun edo sare bat sortuz. Kontaktatu nun eta netzako izan zen bombazo bat, egia esan, ni bezalako jendea ezautzea, bat zu baino 15 urte gehiagoki edo bat potolo izena txikia handia berdin du, azkenen sindromeak eramate zaitu situazio berdineta, ez? Eta hori netzako izan zen oso potentea. Konturatzen azena izela bakarra ni gaixotasun honekin eta pozik. Horri txainon da atean zanporrot dena, bari moto hotxe eta pereitx. Eman zegoen bideo pila bat, kamiseta bat. Basamortuan urbotila bat. Hori izango nuke izan dela. Badago jende bat edo elkarte bat prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Hitz egiten euskeraz, hemengo jendiak gustura berekin eta bai. Jende bila, areba jende da jolastu genuen. Indarkeio, osasuna hobeto, gauza asko ikasten ditut, eta kriston ondo pasatzen genu. Han nabaritzen dela, jendea aldatzeko goa dauzkala, eta nik uste, neurri txiki baten gure laguntzari esker dela. Zure gaitza ez da kentzen, baina besteekin konpartitzea, beste gauza bada, ez? Guretzat suposatu du ikustea ez garela bakarrak. Emandako paso guztiak ez dira bakarri ongarriak LGTB-ko jendearentzako, baizik eta gizarterako ere. Pentsatu, beran ama eskuzabalik egongo dela ume hartzeko eta hori da zoragarria. Denbora guztian gabiltza gizarte mailan aldarrikatzen, inorrek ez duelako gure umeengan pentsatzen, eta pausokan bai. Ez dugu ezer aldarrikatu behar badakigu behaiek gure umeengan pentsatzen dutela. Bai administrazioak, bai herritarrek elkarrekin aritzea eta bakoitza doken sensibilidadetik eta arduratik erantzutea modu duin batean jende guztia izan. Gizarte hobeago bat egiten saiatzen nahi gea, euskaratik eta euskaraz. Pixkanaka bagoaz proiektu handi horiei esker, munduan gure zeregina, edo Euskal Herrian batez ere, gure zeregina zabaltzen. Beraien balore guzti horiek eta
transmititzen jasotzen dituzunean, bai pertsonalki eta bai kolektiboki jasotzen dena da nik uste indar bat, eta indar handi bat, eta indar eraikitzaile bat, guztiontzako beharko luken mundu hori eraikitzeko, eta eskubide guztiak bermatuak lituzken gizarte hori eraikitzeko bide hortan. Nintzeko, medipuza da, matasuna. Matasuna handia. Pozin hau, nenokin, eta guztua, no? Hori da, nire matasuna. Niretzat bizipoza da, jakitea norbait beti egongo dela zuri laguntzeko eta ez bakarrik niri gure ingurukoei bebai. Kidola egiten nagoen dugu. Egotea behituten itxasori da holan, eta entzun itxatzoko soinue. Plantatu gauzak. Plantatu loreak eta guztiak. Nire familia eta lagunekin egotea. Elkarrekin egotea eta errespetatu. Euskaraz abestu, dantzatu eta ondo pasa. Nire mama, nire aita, nire arreba, nire laguna eta guztiok juntatzen zait egon. Niretzat bizipoza da egun eta familiarekin egotea. Hemen eta ititan etxean no. Jendea pozik bizitzea daun lekun daun jendeakin ondo dutea. Abestu eta kantatu. Eiobekin jolaztea handia da, lehentzako. Nik asko zatu nire hori izatea eta romantikoa. Bizitzeko gogoa. Etxean geldiri gehatzen baldin bagara ezin dugu ez lortua. Elkartu eta burrukatu. Berdintasun legala eta soziala lortzea, kontutan hartza LGTB kolektiboa. Gero eta jende gehiagori eta instituzio gehiagori iristea. Haur eta gazte hauen bizitza baldintzak hobetzia. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan, onartuak eta ondo egokituak egotea. Urritasuna ez izatea oztopo kirola egiteako garaian. Azkenean ikastetxe guztiak prest egote olako kasuak onatzeko edo bertan bat gehiago bezala egoteko. Aniztasuna osatzen dugun gizarte osoaren isla izatea guztion lana dela, ez? Gaur egun ezarriak dauden genero eredu horiek puskatzea. Beraien lurraldera itzultzea da, ez? Mendebaldeko Saharara, beraiek lurralde bat badutelako, gaur egun okupatua dagoena eta bertara itzuli beharko luketena. Harrera familia gehiago lortzea, aur gehiago ekartzeko. Jendeak jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela. Jendeari kontzientzatzen saiatzea, importantea dalako, danok ulertzea, danok iguala gehala. Bere eskutik aurrera egingo dudala edo egingo dugula, bera bezalako aur guztiak zoriontsuak izan daitezen. Normaltasun horrekin hartu behar da, ez? Eskolatan, instituziotan, kalen, ez da erreza bat ere, baino bidea hori da, hori argi dago. Egia da, gero eta hobeki daudela, baina oraindik lan handi egin behar da. Denak ezinezkoa dirudi egiten den arte, egiten jarraitu eta bakoitzak aportazio txikiarekin azkenean ikusten ari gara gauza handiak lortzen ari garela. Hemen gaude, guretzako ari gara, baina zuentzako ari gara, denontzako ari gara, nahi dugulako Euskal Herri, Euskal Irri bihurtzea.
da baina mundua bada, segintzez dala aurrera, nire proiektuak egintziarren, eramaten da bihotzan, eramaten da bihotzan. Primera, Mikel, oso egin duzu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Zerra, eta abitu duzu ez, ze hitz aipatu diren, zoriona, jolasa, denok igualak gara, normaltasuna, ez hain bertze urritasuna, urrea, erranen nukenek, gaitasunak, ze gaitasun bereziak dituzten gure umeek. Gauen izuren bardo beste. Horre politia utzi du dena, dokumentala ederra, baina ez ditxuren hitzak ere ederrak, eskertzen dira horrelakoak. Bueno, eta oain ere belarria goxatzeko unea. Peti daukagu, presakin gainera, osake Peti zurea da mikroare bai, bai? Zakin utzauden? Ah, emetzade, bai. Otsoiek beria dira. Bueno, niko hainik ez dut Pirritx eta Borrotzen kantua ikasi orduan niri egin dut. Erramonik abeko jaroak. Errankoruen zainezkara dirzegon, baina zerran guri zer den txarreta zegon. Estatuak eskarrentzat bakarrizketa. Ezurretarak izkoa da gure festa. Ondoratua, txarto oratua, azturak balak izeiten gure autua. Gaua putzua bada ezin daiteke alda. Gaua xamorra bada, xamorren emalda. Aire garbila porrak zigarroaren kegan. Atxiki eta arnastu aski eta bakea. Egunaren nekeak kendu arren barrea. Imintzio xamorra bedi gure larrea. Egandari bertzia, bertziak erdira. Norberari bedea leundezagun malda. Itxamorrez biluziegun ilunen kraka. Erantzi eta erantzik hauak arrazoi dauka. Erantzi
Erantzi hitzak eta erantzi dantzaparrak. Jantzi denak antzi, erantzi hitza jantzi. Ispilua zuzatut gardena eta zintzo. Benetako isla bat zure begien mintzo. Gaua putzua babazin naiteke alda. Gaua xamurra baba xamurren emalda. Gaua putzua babazin naiteke alda. Gaua xamurra baba xamurren emalda. Gaua putzua babazin naiteke alda. Zerra den Petien ahotsa entzutea, gitarraz lagundu da noski. Mila esker, eta zorte hon diska berri horretan, Peti. Bai, entzuten dante. Bai, aurrera ginen dugu. Dagoeneko uste dut badakizuela zer den bizipoza, nork osatzen duen bizipoza, zer helburu dituen, bai ez da, nahiko garbi. Uste dut argi gelitu dela, eta gainera bideoan aditu duzue horrelako esaldi borobiletako bat, ez da, denak ezinezkoa dirudi egiten hasten zaren arte. Eta horrek eran nahi du bakoitzaren aletxo horrek, bakoitzak geuretik jartzen dugun horrek, haunitz balio duela, handia dela, eta gauza handiak lortzen alitugula, eta hori xebera ikusiko duzue oraingo bideonetan. Denok daukagu zerbait besteekiko berezia egiten gaituena. Denok dugu zer emana eta zer jasoa. Denok gara berezi eta denok gara ezberdin berdinak. Gauza bada hankartean duguna eta beste bat sentitzen duguna, berez garena. Gurpildun aurkian, itxu, gor edo besomotz, bi aitarekin, bi amarekin, ama edo aita bakarrarekin, han edo hemen jaioak izanez, kultura ezberdinak partekatuz. Horrela osatzen dugu mundu eder eta borobila, eta bakoitzaren berezitasunei esker da bizitza berezia. Pozik bizi gara eta zurekin gara bizi poza. Hoxe, zurekin gara bizipoza, bizipoztu gozarete gurekin, hoxe da gure aurtengo leloa, bizipoztu zaitez, izan babesle, izan voluntario. Bai, ikusi duzu bizipozak eskuartean zenbatekin mendituen, eta baita elkartek zenbat eskaera dituzten, zenbat behar dituzten, eta horiei erantzuna emateko voluntarioa behar ditugu. Gurekin batera bizipoztuko den jendea behar dugu, eta bi era dituzue gurekin batera aritzeko. Bata, zuen lana eskainiz, zuen denbora eskainiz, gaur gure gonbidatuek egin duten bezala, beraien aportazioa egin diguten bezala, edo zein ekintzatan parte hartzeko, edo bestela aportazio ekonomiko txikia egin, ez? Bakoitzak beretik ematea da, Anabelek erranduen bezala, ez da, deno dakigu zerbait egiten, edo deno dugu lanbide bat, baina ez zertan lanbidea izan, akaso doai bat, edo interes bat, izan zaitezke zurgina, edo itzultzailea, edo ikaslea, edo pentsalaria, edo irakaslea, edo musikaria, edo ameslaria, edo saltzailea, edo denak batera, ez dela? Denok dugu zer eskenia, denok dugu zer emana, eta gainera denok izan dezakegu momentu batean laguntzaren beharra ere bai. Hori ere gertatu daiteke. Voluntarioak behar dira, adibidez gaur bezalako ekitalean parte hartzeko, ikusi duzuen bezala, edo laguntzeko.
Eta gitzerraxea da, zuen izena bizenak eta helbide elektronikoa utzita, zuekin harremanetan jarriko dira, ez da bertzerik egin behar. Bizipozta.eus webgunea lehen aipatu du estitxuk eta bertan badago bizipoztu atala, bertan aukera badago. Baina gaur bertan ere, sarreran jaso duzue esku horri bat denok, txapaz gain, hor izena-bizenak jarri eta zuen kontaktua, helbide elektronikoa edo eta telefonoa, igual da, eta harremanetan jarriko lirateke. Voluntario egiteko horixe bidea, eta ja bukaera aldera iristen ari garenez, azkeneko bertso sorta adituko dugu, Julen Seglaetaren eskutik, eta ia agurtzen dugun esku zarta batzuekin. Bueno, egon da behin bioa. Kontua da, jakinta Peki Joseba eta konpainia etorri gara zirela, zer pentsatu eman dit, gitarrak kuartotik atitzeak ere. Beraz, pentsatu hemen pisu gehiena hitza dutela, bai. Hori batetik. Bertzetik aipatu dute bideoan 35 elkartek osatzen dutela bizipotza. Hiru bertso egitut, saiatu ez gehienak sartzen, modu bat indo bertzin, denak ezin dire, egizen utzea zuten, bertso modu, ez duzu ematen. Jolas bat zer den, zuek zerrek asmatu, edo saiatu asmatzen, zein sartuko zen. Ezagutu genituen daunaturetan drabetan, dena zen ez ezaguna, dena beldurra eta kezka, elkartuz taldeak sortuz, aurre iritziei ieska, bizi perdenak partekatuz, lortzen da nahiko babesta, kale dorkai kokoak, gero etorri zen afestan, orain dozenak agara, ezin gehiagorik eska, bizitza maite dugu, ta bizi pozez gainezka, zoriona lapurtuko, digun aitzakirik ez da. Juneren egoak lagun, super atxen beti asken, aspanobaz aspanobi, ta aspaniz hiru elkarten, ume alaia bihotzez, ze pertsonak ez du maite, gure señeak badira, gure gizarteko parte, biak bat hiru hamabi, matematikak aparte, zenbat jende zenbat lagun, maitasuntan borondaten, gure naia ongi ulertuz, pausoka gara matzaten, ta inor gehitu ezkero, errexagoa litzaken. Agipasir San Filipo, adengi naizen mindara, hobe oporrak bakean, beroa baita Saharan, Txernobilen lagunak da, urrutira berbirada, Etiopia utopia, ezin ezkorik aldaba, gizakien lurra dau, pertsonakaren gizara, integrazioa batuz, kirolera se askara,
ondoan dugu arnasan, finean banaiz bagara, tartea zabalik gaude, tokia denentzat bada, gizakien lurra dau, pertsonakaren gisararan, integrazioa batuz, kirolera sehaskaran, ondoan dugu arnasan, finean banaiz bagara, tartea zabalik gaude, tokia denentzat bada. Denak sartu hemen dituzu bate bat falta? Itxolearen bat delitua kanpo nengoan. Bale. Kriston lan nahi duzu Julen? Eskerrik asko Juleni, eta bai denak sartu ditu, eta denak gara bizipoza, Ze gure umeen beharrak zaintzen ari gara, bizipozan eta elkarte guztietan, baina jendarte aldatzen ari gara, eraldatzen, denok gara, honain parte. Eta listo, ari gara bukaerara iristen. Agur esateko unea, baina lehenengo agur esan aurretik eskerrak emateko unea ere bai. Lehenengo eta berako udalari, Areto Ederrau kulturetxea gure esku jartzeagatik eta Asier ere bai, gure esku jarri du, eskerrik asko Asier. Eskerrik asko ere parte hartu duzuen guztioi. Esti, Julen, joan zaizkigun Peti eta Joseba, gure txokoa dantza taldeko guztiak, hemen Ainitze, argazkita. Bada jendea hemen voluntario bezala etorri dena, lan egitera gero sarreran aurkitu dituzuen eskak ere bai, eskurriak eta txapak banatzen. Eskerrik asko guztiei, eta zuei ere bai, eta Nagore, bereziki zuri, laguntzeagatik guzti honetan, Eta orain, hori. Eta orain eskaera txiki bat eginen dizuegu, ez dakit hor bekin konturatu zareten argazkitoki bat dagoela, orain fotokol, orain dira inglesez zerran behar denez, argazkitoki bat dago, eta ateraz baldin baduzu, oantxe duzu aukera, jeusterakoan hor argazki bat ateratzeko, eta anima zaitezte. Eta guk ere eginen dugu hemen horrela argazki polit bat, Ainitze? Bai? Jarriko gara denak hemen hor batuta eta Ainitze hemen goikaldean, jarriko ditugu argirak Asier hemen aretoan, eta denok guapo aterako gara, baina zuek adibidez horrekoak pixkat horrexeago, eta goikoak jautxe berko duzu pixko bat seguruenik. Altxatu ipurdia! Ia taldetxo bat osatzen duen. Eskerrik asko denei etortzeagatik. Mila esker, bai.